aurten ere udaletik jaso dugun aukera bakarra izan da bueno, larrunadako ireki duten pliegoan parte hartzea. Iruditzen zitzaigun aurreko urtean hartutako erabakiaren ondoren atzera pauso, ez zeukala logikarik aurten bertan parte hartzea, aurreko urtean esan genuen atzera pauso bat zela larrunara jaistea, eta beraz jaiaren erdigunean mantendu nahi genuela gure espazioa, eta aurten ez zitzaigun logikoa iruditzen pliego horretan parte hartzea. Beraz, ikusi dugun aukera bakarra izan da Herri San Ferminen programa osoa egun bakar batera moldatzea, eta beraz uztailaren 10ean izango dugu Herri San Ferminen eguna O plazan, txosna eta guzti. Bazkari erraldoi bat antolatu dugu, eta ondoren kontzertuak egongo dira arratsalde osoan zehar. The Titanians, Alarma Morea eta Jofe artistak izango ditugu gurekin, eta bueno, animatzen dugu mundu guztia bertan parte hartzera eta egun horretaz disfrutatzera. Guk uste dugu Herri San Ferminak egitarau bat baina askoz gehiago direla, espazio bat baina askoz gehiago direla, eta Herri San Ferminen helburu nagusia da gure jaiak balore aurrerakoi desberdinez pristintzea, ez? Gure apostua da jai parte hartzaileak, anitzak, euskaldunak, ekologistak eta feminista batzuk egitea, eta beraz animatzen dugu mundu guztia balore horiek San Fermin guztietan presente izatera.